Kaixo, gai honetan zinematikari buruz ari gara. Zinematika, gorputzen mugimendua aztertzen duen fisikaren atala da. Ikusi dugu klasean, zer dan posizioa, zer dan posizio aldaketa, zer dan erreferentzia sistema bat, behar bada beste bideo batzuetan azalduko dugu guzti hori, baina suposatzen dugu, ariketa hauek azaldu aurretik, guzti hori argi dugula edo gutxienez, badakigula zer dan abiadura, zer dan azelerazioa, zer dan espazioa. Abiadura bada posizio aldaketaren arintasuna, zeinen arin aldatzen dudan posizioa. Hortaz, posizio batetik bestera baldin banoa, mugimendu bat egon behar da, higidura bat egon behar da. Azelerazioa bada, zeinen arin aldatzen den nire abiadura. Abiaduraren aldaketa, hasierako abiadura eta azelerazioak ematen edo kentzen diran abiadura da. Danok dakigu, kotxean baldin bagoaz, azeleradorea zapaldu iten badugu, kotxea arinago joango da. Espazioari buruz, espazioa irabaztea bada posizio aldaketaren ondorio bat. Buelta oso bat ematen badugu, puntu berean baldin bagaude, klasean egin dugu hitz horren inguruan, baina aurten ikasiko ditugun higidura motak izango dira higidura zuzen uniformea eta higidura zuzen uniformeki azeleratua. Higidura zuzena. Dana gertatuko da lerro zuzen batean. Hortaz, denbora aurrera joan ahala, abiadura baldin badaukat espazioa irabazi egiten dut. Ni baldin banoa paseo batean, abiadura konstante batean, badakit denbora tarte zehatz batean egingo dudan espazioa. Hori, hemendik ateratzen dugu. Aldez aurretik egindakoa gehi abiadura konstante batean, denbora baten zehar irabazten dudan espazioa. Gero, azelerazioak ematen diguna edo kentzen diguna, azalduta dago ere klasean. Orduan, hurrengo bideoetan azalduko ditugun ariketak ondo ebazteko, bi ekuazio horiek edukiko ditugu buruan eta klasean azaldutako oinarrizko ideia guzti horiek. Goazen aurrera.